Zinemaldiko lehen eguna eta sail ofiziala ezin hobeto hasi da. Miyazakiren The Boy and the Heron pelikula animaziozko film zoragarria ikusi ahal izan dugu. Mutikoa eta koartza, ba, koartza bat hor dabil mutiko baten gana gerturatzen da, mutiko horrek ama galdu du eta izebarekin eta aitarekin joan da bizitzera, eta koartza hori ikusiko da ez dela benetan animali ohikoa, baizik eta badu bere misterioa, gizaki koartza bat ere bada, eta mutikoa eramango du mundu, beste mundu batera, mundu magiko batera, eta hainbat abentura biziko ditu mutikoak. Egia esan, pelikula asko gustatu zait, irutzen zait Miyazakik egin dituen pelikula onenen artean sartu daitekela, eta badu mamia, doluaren inguruan ere hitz egiten du, eriotzaz, eta hainbat osagai eder zaintzen ditu Miyazakik historian zehar, bai pertsonaiak, umore puntuare badauka, musika ere zein ongi dijoan ba, estenekin eta kontatzen denarekin, eta mundu magiko horretan gainera ba, gauza harrigarriak gertatzen dira, esate baterako badaude perikito gizen batzuk, pixkat gaizto xamarrak, eta osotasunean oso gomendagarria pelikula gero areto komertzialetara iristen denerako. Beraz, lehenengo gunean, asko gozatu dugu lehenengo pelikularekin, Leia Azkampo dena, Miyazakiren The Boy and the Heron.